Baitxugu arrazoiak datorren abenduaren batean La Navaleko langileek deituriko manifestazioara joateko. La Navalaren etorkizunaren aldeko apustua Euskal Herri eta batik bat ezkerraldeko estrategikoa delako. Ezin dugu oinartu 2005 urte arte enpresa publikoa izandakoa eta mende bateko bizitza duen enpresa emblematikoaren desagertzea. Baiarak hamarkadetan zerbitzu alorraren mesederetako pairatzen ari den industria gabetze galdiarazi behar dugulako. Prozedura horrek gutxieneko baldintza duinak zuntzito eta merkataritza, komunikazio atxederenarako alorretan sortzen diren enplegu prekarioak, lanaldi partzialak, zigerun lan zariak sortzen ditu. Egun, La Navalek gaurkotasuna badu, ere Baiaran amaigabeko hondamendia jasatzen ari garelako. Hor daude produktos tubulares, mai gainean aldi baterako ere bat duelarik, tekuni 40 lanpostu galtzeko metzuarekin, eta bar, eta bar. Enpresa bat izteak bere langiletik harago komarka osoan eragilen duelako. Azpikontratetako plantilek muturreko egoera bizi dute. Eta beste sektore batzuk ere industria birmoldaketa eta eraispenaren ondioarak pairatzen dituzte. Larun bat honetan, abenduarean batean, zeietan, arratsaldeko zeietan, Bilbon bihotz sakratutik manifestazioa egingo dugu eta egongo gara.